It's the American dream again. Amerika joku batean da. Izango dugu noiz bai Sim-Ziru? Yes, the 20th of February of 209. Bai, 1909ko otsailaren 20. Badago zuk egindako beste joku bat, Spore. Hori ez da Amerikara. Zeri buruzkoa da? You start being a cell and you evolve to be a big monster. Then you conquer the universe. Zelula bat da, hasieran eta evoluzionatu behar duzu, pero unibertsoa konkistatzeko. Bilgailurik egin dezakegu? Yes, aquatics, arbiters, cars and space vehicles. Bai, akuatikoa, terrazkina, kotxeak eta espazioantzia. Salatu zaituzte amanaturaren ideia kopiatzeagatik? No, for the moment. Ez momentuz ez. Eta orain publizitateak. Ama, eta nire kamiseta. Ez, orban bat. Ez denuke momentu aldatu nahi. Bota Kaliabanisen gazua zela lurran eta garbi utzi. Kaliabanis zure antiopan segura. Aluzazpidatu eta gororbanak. Itzuli da futbol txapaz, baina orain PSP-rako aldatu zure lagunekin edo konektatu, diseinatu zure taldea, irabazi txapelketa eta bihurtu kaleko honena. PSP-rako bakarrik. Hemen bator sorteo batekin. Deitzen duenak eta galdera asmatzen duena Spore jokua eta Los Sims diren azken espansioa, konparten piso, eramango ditu. 9-8-2-8-0-8-lau-lau-la deitu. Behena pago dira. Nola deitzen zara? Amaia, irunikoa naiz eta Mari urte ditu. Konparten piso espansioatik jokatu nahi du. Ongi Amaia, hemen doa galdera. Nola deitzen da konparten piso dagoen oe berezia? Kontatu didate, ikusi dut, morfioea. Ongi Amaia, eta zergatik da berezia? Bai, igo eta jaitsi aldera kontsoira. Ongi, aste bat barrua llegatuko zezu. Pero arte. Eskerrik asko agur. Piri. Bigarren leia. Eso, jokin deitzen naiz eta irungo naiz. Zer bat urte dituzu? Amara, Sporeren gatik jokatu nahi dut. Ederki, galdera asmatzen baduzu. Hemen doa, zer egin behar duzu Sporen? A ver, sistema solarra, ez dakit, eta evoluzionatu, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ze pena, konkistatu zen. Bueno, agur, eskerrik asko nire daia hartzagatik.
Agurtiokin eta orain, Will agurtuko dugu. Beno, Will, agurtuko ordua. Goodbye, Pamplona is a fantastic city. You understand very well the bus. Goodbye, Will. Beno, gaurko saioa bukatu da, baina bihar beste konbidatu batekin egongo gara Ube Hirukoitzen. Agur entzuleo! Ube Hirukoitz.